Esan nahi berezi hori gehien bada Nikolas Aiderolaren bizitzan inguruko irudiak izango dira, ezta? Orduan, hemen atzean daukagun iruditik hasita, ikusten dugu hemen gerrateo irudi bat izango litzakela, ezta? Nek esan nahi dugu, bera Perun egon zala, eta Perun konkistan, personai garrantzitsu bat izan zala, edo, gutxienez hortan parte hartu zuela, ezta? Kapitain moduan, eta horrela jarrita zion hemengo letrero batean, ezta? Jartzizun izan zala, intrepido kapitan a las órdenes de Pizarro, ezta? Eta, horren inguruan hemen, irudi bat jarri zaigu, ezta? Horrelako esfera handi bat agertzeak zesan nahi du, berak egindakoan, Perun egindako oso garrantzitsua izan dela, ezta? Ikusten dugu nola zaldiak zapaltzen duen esfera edo, lurra izan zitekeen irudi hori, ezta? Orduan, nola baitere, esaten digu, zenolako garrantzia izan zuen berak Perun egindako beste konkista edo gerrate horiek. Orduan, behin jau hemen jartzen digula, bere irudiaren gainean, goian, ikusten dira beste bi emakume, bai eskulturan egindak beste bi emakume baita ere pintatuta. Eta kartel bat dakate horrezku artean, eta bai irakurtzen dena da birtuz hitza, ezta? Orduan, dema guztian bere birtutearen inguruan hitz egiten ari zaizkigu, ezta? Bai gerrate egin zula, baina gizon bertutetxu bat izan zala, gero honea itzulita, nola diru bat utzi zuen, pobreak ziren emakumeentzat, eta abar, ezta? Pixkat hitz egiten dugu, bere bizitzan inguruan dauden bi puntu horiek. Bat izan zala, gizon militarra eta besterik izan zala gizon bertutetxua. Oso importantea zen errenazimenduan. Bai printzipiak zirenak, nobleak eta normalean, persona bertutetxuak bezala errepresentatu behar ziren, eta horren inguruan dabil kapila hau. Orduan, azaltzen zaigu bai bera militar moduan, baita ere bertutetxu moduan. Horri buruz hitz egiten nahi dian beste kaperak, hor badakagu emakume bat, aur pila bat ezinguratuta, beste horko paretian, hori karidadea izango litzake, ezta? Baita ere hitz egiten dugu elolaren karidadeari buruz. Dirua pobrei guztiak ere, zerbait esango digu bere inguruan. Gero beste hemen aurrean dakagun beste pareta hau oso garrantzitsua da, gehien bat guztiz pintatuta daulako, bai galdu duela hor zatitxo bat, 19. mende bukaeran irikizuten hor zati bat, haueko bat, beste eskultura bat sartzeko, etzekiten gara hortan hemen pintura hauek existitzen zianik, eta hori galduta dago, ezta? Baina naiz eta galduta dago, lortu da jakitia zertan oinarrituta dagoen pareta hau eta zer esan nahi digun, ezta? Baita ere, denbora guztien hitz egiten digu bai berturateari buruz, baita ere hil eta gero izango dugun epaiketa horri buruz, ezta? Orduan, oso garrantzitsua izango da, bizitza zuzena eramatea, gero hil ondoren, hori ez da, beste bizitza batea edo erresurrekzio hori lortu alitzateko. Orduan, goiko parteak hitz egiten digu, Biblian azaltzen den profetaan inguruan, hitz egiten digu, la visión de Ezekiel deitzen dena, ez da? Orduan, Ezekiel profeta egon zen bagitu antzekoa edo Babiloniako lurretan, eta, nahitu zan Israelo jendeari esaten, bizitza zuzenan eman beharko zutela, ze bestela, berak, lortu zuen jaunaren gandik, bazituen hitzak, nun esaten zan, bestela Israelgo herri guztia, hautsi behar zuela, edo, destrukzioa bidaliko zuela, ez da, orduan, horren inguruan hitz egiten nahi zaigu. Hor erdian daukagun gizon hori, izango litzateke, el Padre Eterno deitzen dana, geho ezkerreta, lau evangelistak azalduko dira, eta eskubita doble rueda entrelazada hori deitzen dana, ez da, hori da Ezekielek ikusi zuena, eta epaiketa bati buruz hitz egiten ari zaiguna. Eta epaiketa bati buruz, zergatik, beko partean hitz egiten ari zaigulako, gure bizitzan, eguneroko bizitzan ditugun pekatuei buruz hitz egiten ari zaigu, ez da. Azalduko zaigu baita ere Ama Birjina. Hor eskaileretan gora daun Ama Birjina hori oso importantea da, ze gure hiltzeko momentuan Ama Birjina izango da gu edo gizona eta emakumea kontaktuan jarriko dituna jaunarekin, ezta? Eta orduan, berak hitz egingo du bai gure alde, bai gure kontra. Gero epaiketa garaian. Orduan oso importantea eta leku oso importantean jarrita dago ere bai. Baita ere sarrera behin sartzen zehala eskubita ikusten dalako, sartuta berala, baita ere eskaileretan igoeran hor jarrita dagoelako. Orduan edo nork hortik pasa bartzuela ere Ama Birjina ikusi beharko luke. Eta pentsatzen da, edo ikerketan sartuta, aurkitu nuen, endabiziko aurkitu nuena izan zen Miguel Angelen dibujo bat, 1523an pintatu zuna,
eta izango litzateke Hil Soño deiturikoa. Naiz eta Miguel Angelek ez dakigu titulua bera jarri zion, 17. mendean, Hieronymus Tetius deitzen den gizon batek ikusi zuen dibujo hori Barberini palazioan, eta ulertu zuen errepresentatuta dagoen gazte hori izango litzatekeela arima, gizonen arima, eta beste guztia pekatuak izango liratekeela. Orduan, Miguel Angelek dibujo hori egin zuen, eta pentsatzen da el sueño edo horren inguruan hitz egiten ari zaigula. Eta bai importantea dela horregatik, Miguel Angelen ez da kopia zehatza, ze gauzaren bat aldatuta dago, pentsatze baita ere artistak bere egiteko modua ere nolabait horre representatu nahi zuela, baina kasi kopia zehatza dela, ez da? Ez da Miguel Angelena, zati, Miguel Angelen ondoren ere kopia asko egin ziren, eta nik aurkitu nuen dibujoa ez da Miguel Angelen originala. Lehendabizi aurkitu nuen Escorial hemen Madrilen mantentzen da kopia bat, Miguel Angelen kopia bat, frantses batek egindakoa, hori aurkitu nuen, eta hortik Miguel Angelaino iritsi nintzen, eta jakin nuen, zer esan nahi duen, zein den esan nahia, ez da? Izango litzake Roman Panteoian nintzen antzekoa. Kasetoia editu izango litzake kupulan barruka derasatzen dian beste karratu gris horiek. Ez da, hemen Euskal Herrian eta hemen Gipuzkoan batez ere ez daude horrelako kupulak. Normalien egiten zian, gangak, bobeda, baina gotiko garaikoa. Orduan horrelako zerbait itia oso garrantzitsua da. Baita ere, hori bai ziola proiektatua hasiera batetik, behin Domingo de Rezabala honek proiektu egin zurian, bai jarri zan, kupula izango zutera, eta baita linternare izango ditzatekela goiko partian horretik itzen den beste zulo hori argia sartzeko erabiltzen dena. Orduan, hori ja bere garaian nina dago, ezta? Bere Nikolas Saedeloan ondorengoek izan zuten dena Erroman iten zanan parekoa izan behar zala, eta hori bai mantendu zala bereiek esan zuten moduan, horregatik, hitzutan Erroman iten zan kupula berdin hori izango ditzatekela erromatar garaiko kupula. Nik uste ez diala guztiz kontziente dakatena egin. Saiatzen nahi geha, eta hain pixka badiru muitzen nahi dela, bizitak diala eta baina nik uste hemengo jende asko ez dakiela hau hemen daola, eta pena bada, ez da hau ez pixka bultzatzia eta animatzia jendia hau ez hautzia, ez dakit jaurlaritzan aldetik, eskolan aldetik, hemen jendia etortzia hau bizitatzeko, jakitearen zer dakaten hemen, berezia eta bakarra dalako bai.